Ezer baino lehen, mila esker ona hurbildu zareten guztioi. Dakizuenez, kalera kalera ekimenaren barruan emakume presoiak hartuko dugu lekukoa gaurkoan. Bi egunez egongo gaira hemen eta jarraian azalduko ditugu honetarako bultzatu gaituzten arrazoiak eta baita egingo ditugu ekimenak ere bai. Hemen gaude, egun batez Euskal Herriaren independentzia eta gizarte justuago bat helburu borrokan hasi ginen emakumeak. Hemen gaude gure borroka esparruetan ikustezinak sentitu ginenak eta baita ikustezinak ez izateko ahotsa altxatzea eguneroko zerbait bilakatu genuenak ere. Estatuentzat ordeak ez ginen inoiz ikustezinak izan eta hala, egun batean atxilotuak izan ginen. Ez poliziak ez zuen inoiz begiz bistatik angaldu emakumea ginena. Eta hemen gaude, ondorioz, komisaldegian bortxatuak izan ginen emakumean. Baita bortxatuak izateko izuaren ondorioz, oraindik ere laguntza profesionala jasotzen dugunak ere. Bortxaketa sexuala herri honen askatasunaren aldeko borroka neutralizatzeko guda arma bat izan baita. Muturreko egoera ari bakoitzak ahal izan duen moduan egin genion aurre. Eta ondorioz, hemen gaude, laguna salatu gabe duinki eutxi genionak baina baita, duintasuna galdu gabe behartu zigutena sinatu genuenok ere. Zeren eta agian, 50 urte geroago, bada garaia itziar bezalako emakumeek semeak ez ezik alabak ere izan zituztela aitortzeko. Agian, bada garaia premia eta min pertsonalak ahultasun bezala baino, aurre egin beharreko arazo kolektibo bezala ulertzeko. Kartzela zein kartzelatik kanpo. Horrek bereizten baikaitu beraien logikatik. Gu ez bai gara beraiek bezalakoak. Eta hemen gaude, kartzelara sartu gintuztenean bikotekidea galdu genuen emakumeak ere. Egia esan, ez dakigu zein momentutan pasa ahal izan zitzaigun burritik zaintzaile beharrean zainduak izan gintezkeela. Edo hobeto pentsatuta, gure barruan beti jakin genuen hori gertatuko zela. Eta hala ere aurrera egin genuen. Nonbait, borreroak bakarrik ez, herri honetan ausardiak ere baditu milaka aurpegik. Hala, geroztik, espetzean nahi beharrezkoa den babes emozionala gure amek, aizpek, neskalagunek eman ziguten emakumean gara hemen gaudenak. Naiz eta honako hau ez den, gizon presoengatik ez berritzen baituen zerbait. Euskal presoen zaintza eta babesa emakumeen esku egon baita beti, eta araze jarraitzen du egoten gaur egun ere. Hemen gaude ama izan nahi eta kartzelaren ondorioz ama izan ez garen emakumeak. Eta hemen gaudea ere, barrote atzean eta polizia zinguratuta erritu garenak. Hemen gaude seme alabak espetxean, barruan gurekin hasi dituen emakumean. Azkuntza horretan, instituziones penitenziaria zeik ez baitu aurreikusten aitaren inolako parte hartzerik. Hemen gaude, hiru urte bete zituzten egunean bertan, eta azalak kendu izan bat baligute bezala, umeak gure ondotik erauzi zizkiguten emakumeak. Hemen gaude ere, neska bat maitatzeagatik, kartzelaren aldetik eta ez bakarrik bere aldetik, iraina jaso genituen eta jasotzen ditugun emakumeak. Hemen gaude, emakume izateagatik, kartzela erregimen ezberdina bizi izan dugunak. Gizonezkoentzako egindako kartzelako soberakinetan bizi izan garenak. Patio txikiagoetan, bakartzelatzagoetan, baldintza kaskarragoetan egon garenak. Menpekotasuna areagotzeko asmoz, emakume on eta hotzan bihurtu nahi izan gaituztenak. Hemen gaude, funtzean militante independentista izateaz gain, emakume izateagatik komunikabide, komisaldegi eta espetxean modu bikoitzean zigortuak izan garen emakumeak. Hemen gaude, prensa misoginoenen arabera, emakume txarrak, ama txarrak, emakume desegokiak, komandoetako putak, terrorista odoltzuenak. Hemen gaude, modu bikoitzean zigortu gaituen iruditegi horren eraikuntzan erabili izan diren aurpegi eta gorputzak. Hemen gaude, aitortu gabeko militante politikoak. Guk noizbait jasan genuena, egun 51 euskal emakume preso politiko ari dira pairatzen, eta kezkatuta gaude. Horietariko 13 bakarrik daude,
eta Estatu Espainoleko kasuan gehienak bizi erregimen gogorrenean. Kalean behar ditugu. Kartzelera eraman dituen gatazka izteko egoera honi aterabidea eman behar diogu. Gatazka honek eragindako preso eta hieldari gabeko Euskal Herri bateran zabiatu nahi dugu, eta bitartean egun bizi duten salbuespen egoera desegin nahi dugu. Emakumeon kasuan gainera, gatazka honen atzean beste gatazka batzuk ezkutatzen dira. Emakumeok gizarte patriarkalaren ondorioz bizi dugun gatazka. Aieten nazioarteko eraikine parte hartzearekin bide horri bat aurkeztu zela. Euskal gatazka politikoari irtenbide justu, baketsu eta iraunkor bat bilatu asmoz. Eta Aieten egindako deialdiari bere ekarpena egin zion. Jarduera armatua behin betiko usteko deliberoa hartu zuela dut. Baina espetxean edo erbestean dauden gure kideitzat egora ez du hobera egin. Bost urte beranduago, euskal preso politikoen auzia konpondu gabe segitzen du. Gure herrian, benetako bakea eta askatasuna eraiki nahi badugu, gatazka politiko armatuaren harira izandako ondorioak landu behar ditugu. Eta emakumeok, kasuan gatazka horren itzaletan gordetzen diren beste indarkeriak ere landu. Hori guztion ardura da. Hori dela eta, kooperazio esparru bat sortu nahi dugu eragile guztiekin. Horregatik, euskal jendeari oroar eta bereziki emakumeon eskubideen defensa lanean diharduten eragile deia usatu nahi diogu. Auzo honi behin betiko irtenbidea bila iezaiogun denon artean. Biernia Mendariz González Langarika, kalera. Araizar San Martín, kalera. Naikario da egitena, kalera. Eider Pérez Aristizabal, kalera. Echevarria Simarro, kalera. Lesuriga Yastegui Sodupe, kalera. Solo López, kalera. Josune Banda Arruti, kalera. Josune Oña, Bizkizua eta Aurra, kalera. Idoia Mendizabal Mujika eta Aurra, kalera. Sara Majarena Zibarreta eta Aurra, kalera. María Lizarraga Merino, kalera. Marta Igarri Zizeta, kalera. Alicia Saez de la Cuesta, kalera. Ana Belén Egues Gurrutxaga, kalera. Bello Onaindia, kalera. Olatz Lasagabatzer Anza, kalera. Agurtzane Delgado Iriondo, kalera. Ainhoa Mujika Goñi, kalera. Nerea Bengoa Ziatzolo, kalera. Iratzu Gallastegui Sodupe, kalera. Oiane Baquedano Maidaga, kalera. Beatriz Echeverría Caballero, kalera. Olga Gómez Arrambillez, kalera. Belet González Peñalba, Etxean Preso, kalera. Alaitz Aramendi Jaunarena, kalera. Izaskun Lezaka Arruez, kalera. Itziar Moreno Martínez, kalera. Plaza Fernández, kalera. Ekine Eizagirre Zubiaurre, kalera. Iratxe Zorzabal Díaz, kalera. Bertxe Tximite Berango, kalera. Marisol Iparagirre Gertzea, kalera. Eta mendikute,
ezatik amaitutako produktuak, ezatik eskultura moldakaitzak, ezatik belaino zurrunak. Etenik gabe, berregokitzen, birkon zientziarre, berrera ikitzen, diardukun subietu gara. Horregatik, gorputz ahalduna. Horregatik, kontzientzia arriskutsua. Horregatik, gure gorputzaren birkonkista diardukun nomada feminista. Feminismari, zu zaitut, lau hormaren artean morfina. Aritzen didana egon ezina. Jakin bi atsegina. Itxaropen vitamina. Egin dezadan aitzina. Zu zaitut. Bozkario eta zamina. Bizitzako pipermina. Lagun uka ezina. Adiskide neka ezina. Maitale ase ezina. Zu zaitut. Kontrasanak zuzurlatzen dizkidan zorgina. Eta bukatzeko gitarraguaren berri eman nahi dizuegu.